The revolution will not be televised. Alta begiak zapaldu morok, deia darran lagunari. Berriro izango batzuk kide, indar emanaz irantzari. Kalera, kalera, borrokalari, kalera. Kalera, kalera, borrokalari, kalera. Ide indarraren beharra diagu. Badakit telebistan zuzenean ikusten ari zarela, zu eta Euskal Herriko espetxetan zaudeten guztiak. Izugarrizko jaialdia da atortxu, eta politena badakizu zer den, auzolanean egiten dela. Zuk ez duzu inoiz jaialdi hau ezagutu, 30 urte daramatzazu etxetik kanpo, eta haietatik 21 espetxean. Baina ziur nago, maitasuna eta elkartasuna urtero iritsi zaizkizula. Gaur agian, musika entzun dezakezu zure ziegatik. Iruñan zaude, 21 urteran ondoren, gure etxetik inoiz baino gertuago. Haze zama kendu dugun gainetik. Lehenengo aldiz, gabonak etxetik gertuago biziko dituzu aita, baina ez etxean. Ezin dugu aztu, zu eta gainontzeko euskal presoak gertuago zaudetela, baina oraindik ez zaudetela etxean. Gu hemen egongo gara, zuen eskubideen alde borrokan, gaur bezala. Gertuago zaudetelako, baina gu ere gertuago gaudelako. Azken presoa etxean egon arte ez gara geldituko. Jaia herria eta poza, badaukagun ola goza. Tristura zugu alare, nahi gabe. Seme alabak, herritik urrun daudenak, nahi ditugu elkarrekin, gurekin denak. Zuk barrutik dikampotik dira, herria indartzen ari da, lehen baien denak.